Kaixo neska eta mutila, horrengo du nantzeke elefante nahi zuen etxea. Behin, elefante batek etxea egitea pentsatu zuen. Basoan, barraskilo bati galdetu zion. Jauna, nola egiten da etxe bat? Nik ez dakit. Nik etxe honekin jaionen eta beti dara baraztaka. Gero, txori bati galdetu zion. Txoriak abi batean bizi zen eta elefanteari asko gustatu zitzaion. Baina gainean jarri zenean, krak! Abia puskatu zen. Elefanteak handik alde egin zuen, eta aurrerago untzi bat aurkitu zuen, eta galdetu zion. Untziaren etxea zulo bat zen, horregatik elefanteare zulo handi bat egiten hasi zen. Baina elefanteak atera zuen zaratarekin, basoko animaliek galdetu zioten. Elefante jauna, eta nahi zara nerviosa botako duzu. Elefantea triste arbola baten azpira joan zen. Eta han egonen zen negar eta negar. Bapatean, gizon bat azaldu zen elefantearen inguruan. Elefantea gizonarekin herrira joan zen, eta guztion artean, etxe poli bat egin zioten elefanteari. Eta handik aurrera,